Musika zuzenean telebista saioa luzora etorri da gaurkoan. Xutik taldeko lagunekin egin dugu hitzordua argitaratu berri duten kantu berrien azalean disko ezagutzeko. Gaur gurean, Xutik taldea. Ez da egun bat agendan, egun bat da historian, egun bat urteetako indarraren memorian, eskubiden leku eza. Kantu berrien azalean izena darama Xutik taldearen estudioko azken diskoak. Etxeratze garaian sortua eta grabatua izan da. Disko hori hasi ginen sortzen konfinamendu garaian, 3 urtez jo gabe gongi gira, egeran. Eta 2015-etik ez ginuen diskorik argitaratu. Beraz, hor konfinamendu garaian hitz egiten hasi ginen eta elkartu ginen Larjun kaskoan, Kaiola bentan, Daniren bentan, eta han pasa ginen asteburu bat elgarrekin. Berriz elkartzeko, berriz jotzen hasteko eta idei berrien ukaiteko. Eta hortik aintzina prozesua egeran poliki joan da, hori zen 2020 bukaeran. Eta hor emeki urte bat pasa ibili gira disko berriaren ontzen. Space Mukaki izan zen Xutik taldearen abiapuntua. Kale giroko ikuskizuna zen honakoa, musika eta dantza uztartzen zituena. Mukaki espiritua agertoki gainen ere mantentzen da. Lehen diskoa Mukaki Spirit deitu ginuen, batez ere pixka bat Space Mukakiren espiritutik segitzen ginuelako. Eta egia egan, naizta Xutiken jo eta taula gainera pasa, urteetan segitu dugu ere Mukaki elektrotxaranga bezala jotzen, gero taldekide batzuek ere beste elektrotxaranga bat sortu dute ondotik jakatapunk. Eta egia egan gu biziki karrikako edo kale semea gira, giro hori dugu maite, giro horretan maite dugu hartzea, eta giro horretan dugu plazera hartzen. Bai, nik uste lagun talerik ez bali da, talerik ez da gehiago izaren. Hori hori nahi bada, denek espaitik ezautzen gira, batzuk egan bezala geroztik sartu dira, baina lotu ditugu nahemanak oso azkarrak dira eta azkenean. Hori da Xutiken indar handi bat, denak lagun tale bat izaitea eta horretan hori nahitzea. Lagunen artean hasten gira, aipatu duzun zela karrikan, nik kalean hasi gira. Eta kasik behar lagunekin 15 urteren buruan berbidean egoten gira, baina hor eszenatokian. Eta gerozta zailago elkartzeko, elkar atxamateko denbora entzaiatzeko eta horreko gauzak. Baina iten dugu. Peiok esaten zuen bezala eta patxik ere berritzere kaleko semean gira eta Space Mukakirekin hori ezagutu dugu eta hori segitzen dugu ere egiten. Baina guretzat garrantzitsua da besta giro hori horrekin handitu gira eta jaiten ginoen bezala gure mezuak pasarazteko ere toki ona da eta ara gure biziaren parte bat da eta bortxaz badugu gure artean besta giro naturala, ez da deus bortxaturik, ala erortzen da, ala girelako. Ni bereziki engantzatu nintzen taldea zeukan roioan batikan. Jendeak zeukan puntxa, jendeak zeukan energia, eta ez dakit, sensazio osona eman zian, hasieran kolaborazioa grabaketa zaman besteik ez. Baina, gero zuzeneko bat egon zen, eta oso roio ona, oso girona. Eta netzako ere izan zen pixkat, egoalde, iparalde muga pixkat puskatzeko aukera bat, ez? Eta honealdea lehiotxo bat irikitzea, ez? Hemengo jendea ezautu, hemengo beste aldaketa kulturaloi, muga biak hautsi. Eta zentzu hortan, ikusi duen asko aportatzen zirela. Eta, aparte musikaz baita, oso gauza interesgarrik eta oso ondo pasatzen genula jotzen. Pixkat muga puskatzea eta ezautzea. Pixkat lurralde hau gehioz, hementxe da, baina emate du nablaena kontxintxina. Dena pitoz gora doa, aspaldiko errepika, kapitalismoa ozonoa, Wall Street karbonoa. Langilearen zat, neurriak, murrizketak eta trabak, eta elitea elikatu. Immigrazio masiboa nunda integrazioa, prezian konzentrazio esparrua. Batzuen zat egazkin pribatua, besteentzat
Rock musika lantzen du Xutik taldeak. Ska giroek ere presentzia handia dute kantuetan, baina hori eta askoz gehiago ere bada. Mestizaia eta kolore koktelera nagusi dira taldearen doinuetan. Ez ginuen mugarik nahi musikaren aldetik, bakotsak entzuten ditugu musika mota batzuk. Adibidez, balatz gitarista biziki metalleroa da. Ni ez bat ere, ni gehiago pop rock, holako mundu batetan bizi izan naiz. Eta Michel biziki punkeroa da, Piperrak, Eskorbuto, eta holako musikak entzuten ditu anitz. Eta bakotsak badugu gure mundua, eta ez ginuen mugarik nahi gure musikaan. Nire ustez gure kantuetan hori nabaritzen da. Gure taldearen estiloa definitzeko hainitzek galde egiten daukute, ze estilo da. Azkenean jokaren oinagian, eta hortik beti hausartu izan gira gauza berrien entxeatzean asketak, estilo hainitz baten garratzen. Eta azkenean Xutiken estiloa dela hori estilo hainiztasun bat. Gane dut ez dugu sekulan egin ska bakarrik edo joka bakarrik. Nik esango nuke gauza aberesgarrienetako bat Xutikena dela pixkat bere eklektikotasuna edo bere pixkat versatilidadea, ez? Dazke estilo deixenten astuta oinarri baten gainen, roka dela, eta eskak pixu handi dauke baita, besti batzutan, baina eske denetik argitzen ez du. Gaur egun pauso hainitzen maiten dira aintzinera, estilo behiak, taldeak ateratzen dira, denetatik ateratzen dira gaur egun taldeak, eta uste dut eskoal musikaren panorama gero eta aberatsago dela, eta zinez hori pozgarria da. Gero guk egia da badugula lotura handia entzuten dugun musikan eta lotuak gira gure historiari ere, eta azkenean gure nahia da azkenean ez ahaztea eta aintzina joaitea ere gaur egungo mugimenduarekin eta musika behiarekin. Aintzina joan gibelera aso egin ez ere. Bai, Patxi komentatu, nik uste, bai, aipatu nahi zuna dela dintzat, esentzia edo oinarria edo igual ez dela aldatu, eta hori nik aurreko diskok entzuten nik ez ditut bizi, baina entzun bai, eta bai iruditzait mantendu dela, eta aldarrikapen hori, eta ez, pixkat esentzia gorde dela. Baina bai daude baita, igual ritmo berrixegok edo musika beltza, funkia, ikututxo batzuk igual nabari dira, eta saiatu gara nik uste arreglo batzutan gauza dikizu batzen, zer baita guztu ez ezkigun gauza dira. Eta, bueno, igual beste koloretxo bat hartu dute abesti batzuk, eta diskoak igual bai dauke beste toketxo bat dagoa. Denak pasagira baita ere talde tradizionaletatik, ala nola tabalan joz, gaitan joz, txistuan joz, akordeoian joz, jauterietan eta olako munduko musikak landuz ere, izan dadin kontserbatorioetan edo musika eskoletan. Eta azkenean hori da gure oinagia horrekin hasi girelako, horrekin lotuak gira eta horretarako zede hontan ere, ez da guztut zede guzietan pixka bat presente dela momentu batzuetan, lotura dugu eta beraz musika tradizional hori ere bizi da pixka bat gure zedeetan jokarekin batera. Hori da, eta ber momentuan bada gaita ere, gaita ez ginoen sekulan baztertu ere ez, gure lehen diskotik entzuten da, gaita hori, gaita soinu hori, eta plazerrekin. Gehitu dugu txalaparta zati bat, kantu hortan, kantu berrian azalean, hortzik jotzen du, eta pixka bat errateko zitugula lehengo instrumentuak ere galtzen, ez zanzten, eta musika berri batzuekin berri zentzun behar direla, ere, importanta da. Hitzak dira Xutik taldearen identitate puntu bat. Salaketa eta aldarrikapena taldearen norabidea marraztu dute hasieratik. Musikaz eta hitzez gustoko ez dutena aldatu nahi dute. Bai, nik uste dute sigitzen dugula 80 hamarkadako jok aldarrikatzaile horren espirituan eta hildoan. Nahi dute gauzak salatzeko eta aldarrikatzeko erabiltzen dugula musika eta guretzat gure ahma bat dela ere hori. Gaur guk aldarrikatzen ditugun hainbat lema
aktualak dira. Penaz duela 30 urteko arazo berdinekin gira orain, eta orain inflazio puntu batera ere argibatu gira, gora doa, bai etxe bizitzaren aldetik, beste arlo batean prekaritate aldetik, eta horrek ekartzen duen guztiarekin. Beraz, hor ere nahi dut atzera begiratzen dugula, baina atzera begiratzen dugu gaur egungo arazoak direlako ere. Noski gure biziaren parte bada. Txipidanik borrokatu ditugun gauzak edo maitatu ditugun gauzak dira, beraz zan joara da gaur egun helduak izanki hortan segitzea eta horren alde lan egitea. Hizkuntza aldetik, hastapenetik egin ginuen, euskararekiko lotura handia dugu. Eta gaur egun ez dut uste pentsatzen aldugunik gure musika beste hizkuntza batean. Bistanda ez dugu atelik sekulan etxi beste hizkuntzei, ala nola Zaiduk ere frantsesez japeatu zuen, Bultzaden balada diskoan, katalanez ere Carles Beldak kantatu zuen, eta azkenean hizkuntz guztiak berazgarria dira, baina guk lotura handia dugu eta uste dut biziki importanta dela material kulturala eskoraz ateratzea gure hizkuntzak biziraun dezan. Betidanik maitatu dugu, patxik gehienak idatzi eta partekatzea eta gure lagun batzuei galitzea hitz batzuk idaztea. Eta diska honetan dugu Odei Bajosoren hitz batzuk eta Aitzaro Aranoren hitz batzu ere. Hori da, pesta egiteko musika jotzen dugu, berez, bai. Eta bigarren helburua, esango nuke, mezuak pasarazteko ere, gure aldarrikapenak pasarazteko eta horrentzat kantua dugu gure arma printzipala, bai. Paskal Etxepare aritu da kantu berrien azalean diskoaren grabaketa lanetan. Taldearen azken diskoak berarekin grabatu dituzte, eta ongi ezagutzen dute elkar, taldea eta teknikaria. Grabatu ginuen bi estudioren artean, Paskal Etxeparerekin egin ginuen disko hori, eta intzineko hiruak ere bai, berekin egin ginuen lagun hona dugu. Orduan bere etxean egin ginituen parte batzuk, nik nire hauts kasik guziak bere etxean egin ginituen, eta beste parte bat alokatzen zuen estudio bat Mugerren, Aturri estudioan. Aizeak han egin dituzte, eta nik beste kantu batzuen parte bat ere han egin ditut. Beraz, beraren lanaren atzetik ibili gira, pixkat ezker eskoin, eta biziki kontent emaitzarekin, Paskalen lanarekin, eta bere aholkuak biziki importantak dira. Aholku anitz ematen dizkigu, ez ditugu denetan beti segitzen, baina gehienak bai, eta gero mixa guztiak horiek egiteko, konfiantza handia egiten diogu, eta bai, berekin egina da disko hori, bai, sure. Taldearen disko guztietan bezala, lan berri honetan ere lankidetzak badira. Anje Dualde eta Niko Etxarta hotxetan, Kiki Garaziet harmonikarekin,
eta Odei Barroso eta Itzaro Arano hitzetan. Hori zen gure aspaldiko nahikeria bat. Nahi ginuen gure gaztetan ikusten gintzuen kontzertuko kantari hoien hitzakokan gurekin, amets bat zen, Nikorekin kantu bat egitea eta Nikorentzat idatzi dugun kantu bat egitea, rock and roll bat jotzea berekin. Beretzat idatzi dugun kanta bat zen da, osoki idatzi dugularik hori, pentsatu dugu direktuki berekin, berak kantatzen altzuela gainean, eta onartu dularik, eta genera segiran onartu du naikeria handiarekin, eta horrekin bizki konten ginen. Eta handierekin ere beste bat egitea, eta hori egin izan dugu. Eta gainera, ukan dugu behitz diska honetan, azken diskan tokitzena ere, Kiki Graziet, Nikorekin harmonika jotzen duen jorea, eta hortziren familietik bizki urbilden pertsonai bat tokidena grabatzera gurekin. Guretzat kolaborazioak izan dira beti partekatze eta ere amets bada, batzutan kantu batean entzuta Einaute Logietaren ahotsa edo Itziaren Semekoko Ibonen ahotsa hori lagun bat zenki eta hori partekatzea da musika guretzat hori izan da beti da jenden ikustera joeteko estakulu bat bakarrik. Diskoa diseinu ederreko kartoizko kaxan bildu dute. Serigrafian eskuz egindako arterana da. Barnean, liburuxka eta guzi. Autoekoizpen gisara argitaratu da lana. Lehen diskoan bezala nik egina nuen azala, argazki batekin. Eta disko horretan ere proposatu nuen nik egitea, baina gehiago marrazki batekin. Eta Niko Armendaritzekin hitz egin nuen berarekin egiteko. Eta berak egiten du serigrafia Baionan. Banuen ideia disko horrekin egiteko pentze huts bat, nun agertzen diren landare kolore biziekin ateratzen, sortzen. Beraz, atera nuen argazki bat luson, eta gero Nikorekin lan egin nuen marrazteko landareak, idazteko kantu berrien azalean titulua, eta berarekin asko lan egin dugu. Eta erabaki dugu begitea 500 bakarrik, eta guk salduko ditugula gero eskuz. Eta lan handia da, eta banan egiten da, eta kolore bat, gero utzi eta beste kolore bat, eta hori bi aldetan, beraz hiru kolore bat dira. Hemen bi eta barnean beste bat. Eta hori da liburuska kantuekin ere, beste argazki batekin. Hemen baditugu hitzak eta beste argazki bat eta landare kolore biziekin ateratzen. Beraz bai, erabaki ginen hori jaranik aintzineko diskoetan ere bai. Lehen diskoarentzat ibili ginen diskoetxe batekin eta azkenean gure erabakiak ez ziren gure esku. Eta beraz, hortik goiti erabaki ginen dena autoekoizpean egitea, hastapenetik marrazkiatik eta bukaera arte. Eta horak guk erabakitzen ditugun gauzak dira eta ezenaren gainean giren bezala lutuak, lanian ere bai denak lotzen gira eta errestasuna handia da. Agertokietan ondo pasatzea eta ondo pasaraztea du helburu talde lapurtarrak. 15 urte bete berri dituzte eta beste hainbat egiteko prest dira. Hasi ginen kontzertuekin jazzko ekainean, bai gogin, geroztik uste dut 15 eta 20 kontzertu artean eman ditugula. Batez ere uste dut momentuz bakarrik iparraldean. Laster joko dugu Gipuzkoan eta espero dugu aukera gehiago izanen dugula beste 4 probintzietan jotzeko.
eta esperientziak egan biziki ona. Uste dute motor zaharrak bezala denbora bat behar izan dugula gure behiz elkarri atxemaiteko eszena gainean, mekanismoak hartzeko eta poliki uste dute gero eta plazer gehiago hartzen ari girela eta atxemaiten ari girela. Toki batetara joaten girelarik, albadugu da trukatzea jendearekin, hitz egitea, partekatzea, momentu gozoen pasatzea, eta horrek gaitu ere motibatzen gure artean atxemateko eta gure musikaren eta hitzen partekatzeko. Ongi pasatzea, partekatzea eta gauzak aintzinarazten albaitugu gure maneran, musikarekin eta kantuz, hainbat hobe, beraz, helburu hori hasieratik badugu jadanik, beraz, segitzen da, ustez. Bai, uste dut azken kontzertuetan ukan dugun esperientziarekin, esantza ukan dugu jendea hurbildu dela, jende gaztea, jende gaztea hainitz, eta gero egia da badela publiko bat ere nagusiago, edo zartxago, eta azkenean gure musika estiloak hori hartzen du ere, uste dut lortzen dugula belaunaldien arteko nahasketa bat. Bai. Aurten arribatzen gira 200. kontzertua emanen dugu hor mendik martxo arte, zabeitola. Martxo bukaeran 200. kanen dugu. Azkenean 5 urtez, ez du hain beste egiten, baina polita da guretzat ere bai. Noske baiat, beste 35 urte ere bai.